que tu te fatigues. Des petits points du jour secrets de nos amours. Bueno, orain elkarrezketa bat egingo diogu Xabier Mendiguren Elizegiri. Xabier Mendiguren Elizegi Beasainen, Gipuzkoan, 1974ko maiatzaren 3an jaio zen. Euskal idazlea eta editorea da. Euskal filologia ikasi zuen Gasteizen. 39 liburu baino gehiago idatzi ditu, denak haur eta gazteentzat. Horietako gehienak Patxi Gallegorekin. Gure irakasleak ikastolara etortzeko konbentzitu dute. Bueno, deitu eta baietz esan. Kaixo, Xabi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Oso ondo, pozik gainera. Badakigu, Beasainen jaio zinela 1974ean, baina orain non bizi zara? Bertan, ez naiz asko mugitu. Bueno, asko mugitzen naiz egunero, kotxe hartu eta batera eta bestera, gaur Iruñera, bihar Donostira, etzi Bilbora, baina bizi oraindik ere Beasainen bizi naiz. Badakigu haur eta umentzako ipuinak egiten dituzula, baina helduentzat ere egiten dituzu? Bai, eta gainera zuen informazioa zuzendu beharra daukat atal txiki batean, eta da, esan duzue, 39 liburu ditu dela danak haur eta gazteentzat. Eta, bai, horietakoak zen. Bai, baina ez da egia, esan dut, helduentzat ere asko idatzi dut, eta orduan erdia edo helduentzako liburuak izango dira nireak, eta beste erdia haur eta gazteentzat, edo horrelako zerbait. Zenbait erabiltzen duzu gaiak aukeratzeko eta inspiratzeko? Ez dut metodo bat, edo beto esan da nire metodoa da gaiek ni aukeratu nazatela. Esan dut, burua zabalik eukitzen dut, eta ideiak etortzen zaizkit burura, eta ideia horiek ez ditut gehienetan apuntatzen, baizik eta hor buruan dantzan izaten ditut, eta horietako bat baldin badoa bere kasa indartzen, eta aberasten, eta adarrak sortzen, eta orduan seinale izaten da, ideia horrek harrapatu inauela, kilikatu inauela, eta obsesionatu ere bai neurri batean, eta orduan hasten naiz idazten. Orduan berez uzten dut, gaiek harrapatu nazatela. Ohartu gara Patxi Gallegorekin lan egiten duzula. Adibidez, Mistxatarran, karaban batean bizi naiz, buelta bat aitontxoarekin, eta bar. Zerk bultzatu zintuen? Patxi Gallego ezagutu nuen, berak komiki bat idatzi zuenean, izena duena Pololoak. Eta 3 liburu egin zituen titulu horrekin. Pololoak 1, 2 eta 3. Eta, konturatu nintzen batetik oso marrazkilari ona zala, eta bestetik bazuela umore puntu bat niri gustatzen zitzaidana. Eta gero estiloz ere, estilo errealista bat erabiltzen du, eta nola nik nire ipuinetan ere, estilo errealistako idazlea nola naizen, pentsatu nuen ondo egokitzen zitzaidala marrazkilari hori, ez da? Eta ez da nirekin lan egin duen marrazkilari bakarra, horri ikusten dut, batzuek daukatela Jose Mere libururen bat, eta hor Jon Zabaleta izan zen marrazkilaria, besteren batean ikusten dut ezin da ipuinek asmatu ala izenekoa, eta hor Jokin Mitxelena da marrazkilaria, hemen Estitxuk pirata izan nahi du ikusten dut, eta hor Jaizkibel ipintzen du, Jaizkibel berez enpresa bat zan, baina uste dut marrazkilaria Jose Angel Lopetegi zuela izena, musuen gustua ikusi dut idatzi duzue, irakurri duzuela batzuek, eta hor marrazkilaria Iderrei Bartzen, hor beste bat ikusten diot eskuen artean irutruku, hor marrazkilariak Nuria Hernandez zuen izena, hau da, marrazkilari asko erabili ditut, baina esango nuke azken aldian nerekin gehien lan egin duena Patxi Gallego dela, bai. Zer izan nahi zenuen txikitan? Aber asmatzen duzuen. Hala, 1, 2 eta 3 esan, aukera bat, ze uste duzu izan nahi nuelari? Bai, asmatu induzu, ni futbolari izan nahi nuen, mutil gehienek gaztetxoa garela izan nahi izaten dugun moduan. Baina, futbolari izatera iristeko, batetik behar da gogoa, eta nik banuen, eta ni saiatzen nintzen, eta beti biltzen nintzen futbolean, eti piparra egiten nuen amak bidaltzen ninduenean dantza ikastera, edo txistu ikastera, edo solfeo ikastera, eta beti futbolean aritzen nintzen, baina gero konturatu nintzen, ez nintzela oso ona. Bueno, gelan jokatzen genuen bitartean nahiko ondo, baina gero talde ofizial batekin lehiaketak, lehiaketa ofizialean talde federatu batekin eta jokatzera pasatu nintzenean, hor konturatu nintzen ni bankiloan uzten nindutela beste batzuk hobeaz zielako. Eta hortaz, pixkanaka utzi egin nuen futbola. Zer adinetan pentsatu zenuen idazlea izatea? Lehenengo gauzak idatzi nituen serio xamar, igual 15 urtekin, 16rekin, eta hor irabazen dituen nola lehiaketa batzuk, eta pentsatu nuen akaso egin dezakela zeo zer. Baina serioago hasi nintzen idazten,
19-20 urtekin, eta bai, hor gutxi gora bera, 19-20. Jende asko musuen gustua irakurri du. Nola egin zeunen 12 urteko neska baten buruan sartzeko eta bera bezala pentsatzeko? Bueno, ala irutu baldin bazaizu, posten naiz, zen hori nahi du idazleak, hau da, personaia sinisgarria izatea. Egia esan da, idazten hasten garenean, berezko joera izaten da, idazleak bere ezaugarriak dituen protagonistak sortzea eta bere antzeko ideiak eta bere antzeko zirkunstantziak dituztenak, ezta? Orduan, gaztea garenean pertsonaia gazteak asmatzen ditugu, zarra garenean pertsonaia zarrak eta bar. Eta hori, bueno, ez da txarra, hori da normalena. Baina aldi berean, fikzioak asmatzen dituen idazleak nahi du, nola esango nuke, gaitasuna eduki, imaginatzeko beste era bateko personaiak, ezta? Adibidez, ni gizonezkoa naiz, baina bueno, asmatu nahi dut personaia bat emakumezkoa eta aldi berean sinesgarria izango dana, ezta? Eta hor, liburu honetan adibidez, neska bat sartu nuen, 12 urtekoa, hilekoa etorri behar zaiona, adolescentziaren hasieran dagoena, eta bere konplexuak dituena hortzetako aparatua ipini diotelako, eta bere nahi eta ezinak, eta bere dudak, eta bueno, iruditzen zidan gai polita, eta bueno, ez dakit zenbateraino asmatu dudan, baina bueno, zue iruditu baldin bazaizu sinesgarria dela, bueno, seinale ona. Ze liburu publikatu zenuen lehenengo eta ze adinekin izan zen? Lehenengo liburu izan zen helduentzako historia bat, izena zuena 6 ipuin amodiozko, eta 21 urte uste dituela, eta handik gutxira, 82an edo, atera zen beste liburu hau, Estitxuk pirata izan nahi du. Hau idatzi nuen berez, hemen ipiniko dut data segurasko, amaieran, 1987ko urtarrilean. Beraz, nik garai hartan eukiko nituen 22 urte. Ze liburuari zara idazten orain, edo zein izango da zure hurrengo proiektua? Momentu honetan ari naiz idazten helduentzako ipuinak, baina oraindik ez dauka, liburuak ez dauka titulurik. Bueno, ipuin diferenteak dira, eta osatzen dudanean bilduma oso bat, orduan ikusiko dut, ze titulu ipini. Agur eta eskerrik asko gurekin etorreagatik eta sorte on zure hurrengo proiektua. Zuei, eskerrik asko. Agur.